Astebete falta da azaroaren 30erako deituta dagoen greba feminista orokorrerako eta txikimenduak pilatzen ari dira. Euskal Herriko mugimendu feministak eta gehiengo sindikalak jakinarazi dutenez, 1500 enpresa batzorde inguruk egin dute bat deialdiarekin eta 100 udalerri baino gehiagotan grebaren aldeko mozioak onartu dituzte. Deitzaileek azaldu dutenez, greba feminista orokorra prozesu baten mugarria izan da eta denbora luze daramate beste hainbat eragilerekin batera hori lantzen. Esan dutenez, greba feminista orokorrera deitzea bera iraultzailea da. Zaintza krisiaren errealitatea geroz eta ageriago geratzen ari den honetan, grebara deitzeko baldintzak sortzea eta urratsa egitea jada bada arrakasta. Zehaztu dute grebarena denei egindako deialdia dela. Pertsona guztiok ditugu zaintza beharrak eta egun zaintza duinetarako eskubidea ez dugu bermatua eta beraz guztion intereserako greba da, baina guztioi ez digu berdin eragiten eta ez ditugu behar berak. Hauek feministen hitzak. Gabon. Gabon guztioi, 8:30 pasata iritsi zaigu gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Euskarari dagokionez badugu berririk. Dagoeneko prest dituzte irailean eta urrian Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak emandako bi epaien kontrako kasazio errekurtsoak. Euskararen normalizazioarekin lotutako dekretuaren hainbat artikulu baliogabetu zituen epai horien bidez Justizia Auzitegiak. Eusko Jaurlaritzak Auzitegi Gorenean eta Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian aurkeztuko du euskararen normalizazioarekin lotutako dekretuaren hainbat artikulu baliogabetzen dituen epaien aurkako helegitea iritzita araudiak ez duela gaztelania alboratzen ezta hizkuntza koofizialetako bat bestearen gainetik jartzen ere. Jaurlaritzaren zerbitzu juridikoek aurkeztu dituzte dagoeneko kasazio errekurtsoen idatziak irailean eta urrian Justizia Auzitegiak emandako bi epai horien kontra. Neurri batean PPek eta Voxek ezarritako salaketak aintzat hartzen zituzten epai horietan euskararen normalizazioarekin lotutako dekretuaren hainbat artikulu baliogabetu baitzituzten. Artikulu horiek baliogabetuta euskara ez da beraz zerbitzuko hizkuntza eta lan hizkuntza normal eta orokor gisa hartuko. Bestalde, indargabe geratuko da udalerriek euskaraz lan egiteko neurriak hartzeko konpromisoa. Palestinako gatazkari begira Gazako menia bihar sartuko da indarrean, Katarren arabera. Israelek eta Hamasek Gazarako adosturiko 4 eguneko suetena ez da indarrean sartu gaur goizean, eztabaiduen eta presoen trukea ere. Berez, hori zen plana, baina atzo gauean Israelek eta Amerikako Estatu Batuek azaldu zuten aurreikusitako egutegia moldatu behar izan dutela eta printzipioz gerrako bi aldeek bihar ezarriko dutela menia. Amerikako Estatu Batuekin batera bitartekari lanetan aritu den Katarrek azkenean informazio hori baieztatu du gaur eguerdian. Biharko Euskal Herriko goizeko 6:00 aurrera ezarriko dute menia. Nazioartean jarraituz eskuin muturra lehen aldiz gailendu da Herbeheretako bozetan. Ez ustean, inkestek 4. indartzat zeukatena gailendu da Herbeheretako ordezkarien ganberarako bozetan. Geert Wilders buru duen eskuin muturreko askatasunaren aldeko alderdiak 37 eserleku eskuratu ditu beganberan 2021ko bozetan lortu zituenak baino 20 gehiago. Buruzagi ultraeskuindarrak inoiz baino gertuago du lehen ministro bilakatzea, baina beste erronka bat du lehenbizi, gainontzeko alderdien babesa eskuratzea. Protokolo berriak eskatu dituzte adingabeen aurkako sexu abusuak atzemateko. Sexu abusuak pairatu dituzten adingabei ahotsa eman zieten aurrena adituen ekarpenak jaso zituzten gero eta biktimen erreparazioa jorratzeko bidea urratzeari ekingo diote orain. Joan den legealdian hasi zen lanean adingabeen aurkako sexu abusuak aztertzeko sortutako lantaldea Eusko Legebiltzarrean eta legealdi honetan amaitu du bere buruari ezarritako egitekoa. Adingabeen aurkako sexu abusuei buruzko txostena ondu du talde guztien babesarekin. Osoko bilkurak gaur onetsi du lana aho batez.
Behin lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko albistegiari heltzeko unea. Hasieran aipatu bezala 1500 enpresa batzordek egin dute bat azaroaren 30rekin sindikatuek eta feministek egindako lan titanikoa tarteko. Sindikatu deitzaileek eta Euskal Herriko mugimendu feministak agerraldia egin dute datorren hilaren 30erako deituta dagoen grebaren nondik norakoen berri emateko. Kolektibizatzeko sistema aldatuz lehen aldatzeko atzarako eta marrean inorreta ongo lanean behar ditzagun bizitzak erdigunean grebara bai grebara milaka izango gara grebara bai grebara milaka izango gara grebara bai grebara milaka izango gara Feministek azaroaren 30erako grebara atxikitzeko deia ere egin diete kazetariei. Zaintza grebarekin jarraituz, LAB sindikatuak elkarretaratzeak egin ditu Bilbo eta Iruñean patronala interpelatu eta zaintzaren negozioa ere indarkeria matxista dela aldarrikatzeko. LAB sindikatuak mobilizazio bana egin ditu Bilbon eta Iruñan patronala zaintzaren negozioarekin aberasten dela eta horren bestez indarkeria ekonomikoa sustatu eta erproduzitzen duela salatzeko. Gaur hemen elkartu gara patronalaren aurrean salatzeko zaintza lanen privatizazioa indarkeria matxista ere badela, indarkeria matxista estrukturala dela. Uste dugu guzti honek gainera arduradunak badituela eta hori seinalatzera etorri gara gaur. Gutxi aipatzen den arren horrela izendatu behar dela. Instituzioek, sistemak eta patronalak indarkeria matxista eragiten dutela egiturazko esplotazio egoera honekin. Sindikatuek gogorarazi dutenez gaur egun zaintza zerbitzu gehienak privatizatuta eta enpresa gutxi batzuen esku daude. Horiek gainera diru publikoa jasotzen dute administrazioen babesaz gain. Horrekin batera esan nahi dugu eta azpimarratu greba feminista orokorrak langileria osoa interpelatzen duela. Langile guztiok behar dugula aldaketa bat zaintzari dagokionez. Ez daukagu behar besteko laguntzarik instituzio publikoen aldetik. Hain zuzen ere zaintza eremua privatizatu eta negozio bilakatu delako. Patronalaren negozioa zaintza sektoretik harago doala adierazi du Arroyok. Horren ondorioz, zaintza sistema publiko komunitarioa eskatzen du sindikatuak. Enpleguaren esferak espazio gehiago utzi behar diola zaintzaren esferari, lanaldia murriztu egin behar dela, 30 orduko lan astearen alde egiten du LAB sindikatuak, eta gizonok hartu behar dugula dagokigun erantzunkizuna zaintza lanei dagokionean. Azaroaren 30 aurretik baina badugu beste data garrantzitsu bat.
azaroaren 25. Hona hemen datua, 6,2 igo dira indarkeria matxistagatiko salaketak Eskola Autonomia Erkidegoan 2023ko urtarriletik irailera bitartean. Indarkeria matxista ororen aurka mobilizatzera deitu du mugimendu feministak. Larunbatean manifestazioak egingo dituzte Euskal Herriko hiriburuetan eta beste hainbat herritan. Azaroaren 25ean indarkeria matxistaren nazioarteko egunean Euskal Herriko hiriburu eta herrietan egingo dituzten mobilizazioak iragarri dituzte gaur Bilbon Euskal Herriko mugimendu feministako kideek. Euskal Herrian 4 emakume eta haur bat erailak izan dira. Aski da, nazkatuta eta oso haserre gaude. Barrenak zutan ditugu. Amaia Zubietak indarkeria matxistaren aurpegi ugariak salatu ditu. Indarkeria sistema kapitalista, heteropatriarkal eta arrazista batek sostengatzen duen egitura tresna bat dela esanez. Aurrean, guk beste behin ere, eta aspertuta gaude hau behin eta berriro errepikatu behar izateaz, erakundei dagokien ardura hartzeko exigitzen diegu. Gai honek lehen lerroan egon behar du agenda politiketan. Instituzioak behin eta berriro argazki politak egiten dutela, bere ganatzen dituztela gure aldarria, hitz politak jarri, baina baliabiderik gabeko neurriak hartzen dituztela. Bada ere, Zubietak aproposkotzat jo du azaroaren 30ko greba orokorrari begira prekarietatea, lan baldintza miserableak eta emakumeek egiten duten zaintza lanak salatzea ere. Eta baita ere interpelatu nahi ditugu gizonak. Azken zinean, haien direla, provokatzen dutenak indarkeria matxista, eta eskatzen diaguna exigitzen dizkiagula, amaitzeko bere praktika horiekin. Gora borroka feminista! Gora! Indarkeria kasuei dagokionez, gizon bat epaitu dute Baionan, kanpin bateko dutxetan emakumeak filmatzeagatik. 40 urteko gizon bat epaitu dute gaur Baionako auzitegian voyeurismoagatik. Donibane Loizuneko kanpin batean emakumeak dutxan zirela filmatzeagatik. Biktima batek salak eta jarri zuen berehala eta gizon atxilotu egin zuten udan. Gaur pasatu da epaiaren
aurretik eta 1.000 euroko isuna ezarri dio. Frantziako poliziak gisa bereko 24 bideo aurkitu zituen gizonaren telefonoan. Defentsaren arabera, patologia bat du gizonak eta epaileak kontuan hartu du hori. Gipuzkoako 10 ikastetxeek baino gehiagok egiaztatu dute ikasleak eduki sexuala duten txatetan ari direla. Gipuzkoako 10 ikastetxeek baino gehiagok, gehienak Donostiakoak, baina baita beste herri batzuetakoak ere, hala nola Lezokoak edo Irungoak egiaztatu dute ikastetxe edo institutu horietako ikasle batzuk eduki sexual eta iraingarriko WhatsApp txatetan sartu direla. Antza denez, hainbat ikastetxetako 1000 ikaslek baino gehiagok bat egin dute txatekin. Oraingoz, Donostiako 2 ikastetxek jarri dute salaketa ertzainaren aurrean gertakari horiengatik. Nafarroan osasun sailak emakumeen kontrako indarkeria detektatzeko protokolo bat ezarri nahi du. Indarkeria matxistaren salaketak egunero 7 dira Nafarroan. Errate baterako, osasun bideko kontsultetan, adibidez, genero indarkeriaren 715 kasu detektatu ziren iaz. Hau da, 700 emakume baino gehiagok traktu txarren biktima izan direla aitortu zuten lehen aldiz medikuarenean. Datuak osasun sailak eman ditu, eta horrekin batera, genero indarkeria goiz detektatzeko protokolo bat jarri du abian. 2024ko urtarrietik aitzin ezarriko dena osasun zentroetan, osasun mentaleko sarean eta sexu eta ugalketa zentroetan. 15 urtetik gorako emakumei zuzendurik dago, eta galdetegi baten bidez eginen da. Galdetegi horietan 3 indarkeria motak bilduko dira: fisikoa, psikologikoa eta sexuala. Protokoloa osasun zentroetan paratzea erabaki dute, izan ere emakume guztientzat irisgarriak direlako, eta emakume guztiak joaten direlako bertara bizitzako une batean edo bertzean. Gainera, kontsulta horietan, konfiantzazko harremanak ezartzen dira profesionalen eta hartatutako pertsonen artean, eta unitzetan profesional horiek direlako indarkeria egoeran dauden emakumei laguntzen dieten lehendabizikoak. Sistema hori martxan jarri ahal izateko, mediku, erizain, emagin, gizarte langile eta psikologoak aritu dira formakuntza lanetan. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako osasunean ona albistea. Osakidetzako espezialista baten itxaron zerrenda 168,13 igo da urtebetean. Dekretuak ezartzen du 60 egunetik berako itxaron zerrendak mantentzea, aparte uzten ditugu onkologikoak eta berezia direna, baina 60 egunetan, eta gaur egun entzun duzu eman dugun datua 61,9 bat da. Bide honean goaz, baina badakigu baita ere gauzak oporrak datozenean eta horrelakoetan apur bat okertu egiten direla, egun horietan profesionalek ere beraien atsedenaldi hartu behar dutelako. Hainbat neurri ipini ditugu, baina batez ere gogoan auki behar duguna da nondik gatoz. Hobetze lanean gaude, hobetzeko gauzak ditugula ere badakigu, baina benetan lanean gaudela eta datuak hori erakusten dute. Animalien osasunean ere badugu zer esana. Behien gaitza edatzen ari da Euskal Abeltzainek bizi duten egoera larriagotuz. Udane Arbeo. Gaixotasun hemorragiko epizotikoak Euskal Abeltzainen testuinguru zaila larriagotu du. Irailean atzeman ziren Euskal Herrian lehenengo kasuak eta Ipar Euskal Herriari eragiten dion heinean, azken datuek diote Pirineo Atlantikoko departamentuan 4.000 etxalde daudela eta horietatik 1.000 kaltetuta daudela, gaixotasunak erasanda daudela. Horiek 126 lirateke. Eta testuinguru honetan, Frantziako nekazaritza ministroak adierazi zuen laguntzak emango diezketela, azaroaren 2an iragarri zuen hori, baina momentuz ez dute horren berri gehiagorik.
Behien sektorea une zaila ari da bizitzen. Duela hilabete batzuk gaixotasun hemorragiko epizotiko agertu zen behien ustiategietan. Gaitza edatuz joan da Iberiar penintsulan eta Pirinioen bi aldeetan. Gaur-gaurko Ipar Euskal Herria parte den Pirinio Atlantikoko departamenduan dauden 4.700 abeltzaintza ustiategietatik 1.700 gaixotasun horren eraginpean daudela kalkulatzen da. Gogoratu behar dugu gaixotasun hori kulikoide motako parasito baten ziztak transmititzen duela. Askotan animaliek izaten dituzten sintomak arinak izan arren, nekea, digestio arazoak, mukosetako kongestio edota balizko odol-jarioa ustiategietan duen eragina oso larria da. Izan ere Europar Batasunak aplikatutako osasun protokoloak ganadua isolatzera behartzen du, eta debekatu egiten du ura leku aldatzea eta jakina saltzeko hiltzea. Egoeraren aurrean Magfeno Frantziako nekazaritza ministroak joan den azaroaren biharnon egindako bisita batean iragarri zuen estatuak lagunduko ziela ukitutako abeltzainei. Baina ordutik ez dute berririk ez laguntzen modalitatei buruz, ez laguntza jasotzeko datei buruz. Gaixotasuna oso testuinguru zailan dator. Krisi berria uiaz bizitako lehortearen, animalien elikaduraren kostua garestitu duen inflazioaren eta behien tuberkulosiaren ondoriozko beste osasun alerta batzuen ondorengoa da. Horri gehitu behartzaio abeltzainek bestelako kostuak ere badituztela. Euren jakiak, erregaiak, argindarrak kostu denek egin dute goruntz. Testuinguru honetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan laguntza berriak iragarri dituzte haragitarako behi ustiategiek dituzten zailtasun ekonomikoak arindu nahian. Bere helburua da Errusiak Ukrainaren aurka egindako erasoaren ondoren sortu den egoerari aurrez egiten laguntzea abeltzainei. Abenduaren 31 baino lehen ordainduko zaizkie laguntzak haragitarako behien abeltzaintzako ustiategien edo behia gizentzeko ustiategien titularrei. 64 euro emango dira behi inude bakoitzeko, eta 73 euro gizentzeko behi buru bakoitzeko. Lehen sektorean badugu beste berririk, gaur Donostian gure lurraren 6. ekitaldia egin dute. Udane Arbeo lankideak azalduko digu kongresuaren berri. Gure lurra kongresuaren 6. edizioa egiten ari dira kursalean, helburu nagusia gizartari gerturatzea eta lehen sektorearen nortasuna indartzea da sektoreko eragileen lana eta gizartari egiten dioten ekarpena balioan jarriz. 6. edizio honetan landa ingurune bizi eta lurralde oreka berde baten aldeko apustua egitaren garrantzia azpimarratu dute Horiala kongresuan inspirazio gisa kanpo merkatuek eskaintzen dituzten aukerak aztertzen ari dira. Finan, lehen sektorean lan egiten duten guztiak aitortu eta eskertzea dute helburutzat, orain dugun Gipuzkoa ez litzateke berdina izango baserritarri gabe. Gidabaimena euskaraz ateratzeko materiala prestatu dute. Eusko Jaurlaritzak eta Euskadiko Autoeskolen Federazioak gidabaimenak euskaraz atera izateko materiala ondu dute. Jakinarazi dutenez, horrela A1, A2 eta B gidabaimenak euskaraz ateratzeko aukera egongo da eta aurki eskainiko dute autobusetako eta kamioietako gidabaimena ere euskaraz ateratzeko aukera. Entzun ditzagun Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburuaren hitzak. Guretzat, hizkuntza politikaren ikuspegitik oso pausu garrantzitsua da gaurko hau, ze euskararen arloan dauzkagun helburuen artean bat oso garrantzitsua da nola eragiten dugun persona gazteengan. Bereziki, haur izatetik eta haur izanik euskararen erabilera modu normalean egiten dute, baino gazteetara pasatzean beharrezkoa dugu, aurrere eragitea euskararen erabilera horretan jarraitu dezaten beste eginkizun batzuekin. Euskara gaiei salto egin aurretik azken albiste bat, Nafarroan Gurutze enparantzako auziak bere horretan dirau. Hainbat zergati planteatzen du Zabalguneko bizilagunek sortu duen plataformak. Iruñeko alkateak egin nahi duen Gurutze enparantzako parkinaren aferarekin. Gogora dezagun, justo Sanferminak eta gero, Gurutze enparantzako plazan parkina egiteko asmoa agertu zuela Kristina Ibarrolak. Oposizio guztia aurka agertu bazen ere. Plaza esitu eta obrak astear zirela, bizilagunak ere aurka agertu ziren. Bertan, zuhaitz handi eta unitz dagoelako.
Finean, zabalgunearen arnasgunea delako egun beroetan eta klimaren larrialdi egoera honetan ez duelako ez hanka ez buru. Auzokideen protestaren aintzinean, obrak aldi baterako geldituta, orain alkateak berriz hartu du gaia, eta auzokidei galdeketa proposatu die. Auzokideak ordea kexu dira galdeketa horren norabidearekin. Denek ez dute botorik, eta botoa dutenek ere erraten dute ez direla argi ikusten galdera motarengatik. Quiere decir que hay un sesgo tremendo y un desequilibrio inaceptable. Si entramos a analizar las opciones de respuesta que se dan en este enrevesadísimo y un poco tendencioso cuestionario, nos encontramos con que hay opciones contradictorias, con que hay opciones redundantes y incluso con que hay opciones capciosas. Finean manipulaturiko galdetegia dela uste dute. Berriro ere gurutzen parantzan parkina inposatzeko. Euskarari helduko diogu orain, lerroburuetan ere aipatu dugu. Jaurlaritzak auzitegietara eraman du euskararen normalizazioaren kontrako epaien afera. Abenduaren 3 ospatzen da Euskararen nazioarteko eguna eta Bilboko Udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak berbagunearen 10. edizioa egin dute. Egun on danoi, urtero Bilboko Euskalgintzak Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Bilboko Udalaren laguntzaz urtero antolatzen duen berbagune. Hau, lehenengoz egin dugu eta egin behar dugu hemen. Atletik klub handia edo ez ezagutu. Baina beti ere, posible dugunean euskaraz egitea. Bada, herritariko bat, Bilboko ordezkaririk nagusiena da. San Mamesera etortea beti da izugarrizko plazerra. Gure hiriaren ikonoa guen jeindala, baina nik esan behar dut gure ikurra emozionala atzetik dala. Euskararen egunean ere Donostiako Udalak teknologian jarri du fokua, bertan euskarak tartea izan dezan. Egun gutxi barru euskararen nazioarteko eguna izango da, abenduaren 3 ospatuko da eta Donostian euskaldunon aldeko teknologia jarri dute lehen lerroan. Izan ere teknologia berriek internetek batik bat gizartea eta bizimodua eraldatu dute. Teknologiaren eremu zabalean euskarak urrat garrantzitsuak egin baditu ere, esaterako hizkuntza teknologian itzultzaile neuronalak garatuz, etorkizun hurbilan premiak areagotu egingo dira eta hori bala, Donostiako Udaleko euskara zerbitzuak teknologia euskara zerabiltzaren garrantzia azpimarratu nahi izan du eta hori hala 3 ekintza sustatu dituzte. Jarraian, Jon Insausti euskara zinegotziak xehentasun gehiago emango dizkigu. Jorratuko dugun lan eremua edo lan esparrua teknologiarena izango da eta jar dezagun teknologia euskaldunon alde izango da, euskararen egunaren bueltan izango dugun leloa. Hori izango da
zabaldu nahi dugun mezua, jakina, badakigulako gizartea eraldatzen ari dela, eta horretan guztian teknologiak ere eraldaketa handiak jaso dituela, eta euskerak ere behar duela bere tokia esparru honetan, eta 3 izango dira bereziki jorratu nahi ditugun edo landu nahi ditugun gauzak. Lehendabizikoa, personak animatuko ditugu, euskaldunak animatuko ditugu, telefonoa euskaraz konfiguratzen, bigarrena izango da nabigatzaileak ere euskaraz jartzera animatu nahi ditugula euskaldunak, eta hirugarrena, ekintza berexiagoa eta izango da geure ahotsa grabatzeko eta datu base handi baten sartzeko aukera izango dugula. Horrek guztiak eskainiko dizkigulako aukerak etorkizunean, teknologiak ere euskeraz lan egiteko. Eta guztia egiten dugu, jakina, teknologiaren bueltan dauden enpresa handi guztiek, hizkuntza hegemonikoan egiten dutelako lana oro har, eta importantea da ere, euskerak bere tartea edukitzea teknologia hauetan, eta horretarako enpresak konturatu behar dira, adierazi behar diegu, eskaintza ere badagoela, eta guk ere eskatu egiten ditugula produktu, teknologia horiek guztiak euskaraz. Behin teknologiak aipatuta, ongi etorria emango diogu Izarkom Euskal Herriko telekomunikazio operadore kooperatiboak ireki duen nodo berriari. Izarkom Euskal Autonomia Erkidegoko telekomunikazio operadore korporatiboak ateak ireki dizkio gozari informatibo baten bitartez nodo berriari. Operadoreak telefono zerbitzu eta interneterako sarbidea bermatzeaz gain sare telematiko berriak ezarri nahi ditu gizarte eragileekin eta herritarrekin lankidetzan. Duela 6 bat urte sortutako kooperatiba bat da, telekomunikazioen burujabetza helburu duena. 3.200 bazkide inguru gara, baitako 125 inguru edo Bizkaialdekoa. Baina, desberdintzen gaituena gainontzeko operadoretatik handa, herri proiektu bat garela, buru sozialekin sortua, eta kooperatiba izatik ere, bazkideek daukagula kooperatibaren nondik norakoetan eta erabakietan hartzeko aukera. Arratsaldeko saioan ekintza desberdinez hornitutako ate irekiak eskainiko dituzte 8etan nodo berrian. Kontzertuak, bertso saioak, marrazkiak zuzenean eta jateko eta edateko aukera egongo dira. Azken finean da, nodoa da telekomunikazio burujabetza eta ekonomia sozial eraldatzailetik eragiteko eta sentsibilizazio jarduerak egiteko toki bat, ez? Evidentemente, egingo duguna da, bazkide berriak eta bazkide zaharrekin hartu emane izan, bereien kezkak pixka bate hartatu, altak eman, edozein den da bezala, baina modu ezberdin batean. Ingurumenari dagokionez 2021ko irailetik 2022ko irailera erkidegoen artean izandako hondakin trukeak zenbatu ditu Espainiako Trantsizio Ekologikorako Ministerioak. Kantabria, Errioxa, Gaztela eta Leon eta Aragoi dira Hego Euskal Herriko industria hondakinen jomuga.
Espainiako gobernuak kendu du Urdaibaiko Guggenheim egiteko oztopo nagusia. Eraikina egin ahal izateko kosta legean ezarritako ingurumen babes maila aldatu du. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak txalotu egin du erabakia. Basque Culinary Centerrek Manteon, Donostiako Gros auzoan, eraiki nahi duen egoitza berriak hartuko duen lurzoruaren kalitatea zehazteko esplorazio lanak egiteko eskaera egin du EH Bilduk elementu kutsatzailerik ote dagoen argitzeko. Emaitzak lortu arte lanak geldiaraztea ere eskatu dute. Politikan Sumar mugimendua aurkeztu dute Eusko Legebiltzarrerako bozei begira. Oharbidez azaldu dute subjektu politiko propio bat eraikitzeko motorra izan nahi dutela. Ilusio handiz esan nahi dizuet Sumar mugimendua jaio egin dela. Asko bultzatu eta gehitu egin dugu proiektu hau errealitate bat izateko. Eta guk nahi dugu Sumar mugimendua, gure proiektua eta zuen proiektua, espero, izatea erakunde eta pertsonak batzen dituen proiektua. Euskara, geure hizkuntza babestea tresna guztiekin. Nafarroa, Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak gobernuaren lehen egunen balorazioa egin du. Maria Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak gobernuaren lehen egunen balantzea egin du. Eta errandu, gobernua norabide egokian abiatu dela eta gobernu irmoa dela ere adierazi du. Eta ez duela gibelera pauso bat bera ere emanen olatu erreakzionarioaren aintzinean. En mi discurso de investidura defendí y sigo defendiendo que este debe ser un gobierno que debe trabajar por el bien común, que está sustentado en los ideales que definen a los partidos políticos que lo sustentan. Navarra se ha convertido más que nunca en un baluarte de progreso en este país, especialmente ante los retrocesos que ya estamos viendo en otras comunidades. Txibitek ere erranduenez, gobernuak zorrotz errespetatzen du Nafarroko aniztasuna, eta aniztasun horrek elkarrizketara eramanen duela Nafarroako gobernua. Era berean, gobernu feminista dela defenditu du presidenteak,
Eta datozen hilabetetan gauzatuko diren hausnarketa prozesuak eta gobernuaren lehen egunetan aintzineratutako planak aipatu ditu. Hala nola hezkidetza plan berria. Era berean, industria foro eratu berriak transizio energetikoaren eta eraldaketa digitalaren erronka bikoitza hartuko ditu. Azkenik, datozen 200 egunetan, foru gobernuan martxan jarriko dituen ekintzak aintzineratu ditu Txibitek. Eta osasunari dagokionez, itxaron zerrendak murrizteko helburua ere adierazi du. Baita ere, osasunari buruzko lege berriaren zirriborroa prest egongo litzatekeela eta sexu indarkeriei arreta integrala emateko zentroa martxan jarriko duela ere. Gainera nabarmendu du Espainiar estatuarekin transferentziak negoziatuko dituela. Eta Tafaia eta Arrizabalagaren arteko abiadura handiko trenaren zatia hasiko dela ere. Nazioartean hilabete pasa behar izan dute Israelgo gobernuak eta Hamasek Katarren bitartekaritzarekin menia bat adosteko. Israelek eta Hamasek 4 eguneko su-etena adostu dute eta bihar sartuko da indarrean. Eskuin muturra lehen aldiz gailendu da Herbeheretako bozetan. Ezustean, inkestek 4. indartzat zeukatenak gailendu da Herbeheretako ordezkarien ganberarako bozetan. Geert Wilders buru duen eskuin muturreko askatasunaren aldeko alderdiak 37 eserleku eskuratu ditu ganberan 2021ko bozetan lortu zituenak baino 20 gehiago. Herbeheretan boto gehien jaso duen alderdia direla esan du eta hori argi hitz egin dutela hautesleek, esan du buruzagiak. Buruzagi ultraeskuindarrak inoiz baino gertuago du lehen ministro bilakatzea, baina beste erronka bat du lehen bizi, gainontzeko alderdien babesa eskuratzea. Eskoziara goaz, bada gaelikoaren sorlekutzat jotzen den Eskoziako monasterio galdua aurkitu du arkeologo talde batek. La extinción de una lengua tan ancestral como la isla. El gaélico fue un idioma con una peculiar dicción que en su momento llegó a ser la predominante del país y con la historia pasó a la marginalidad económica y social. En el noroeste de la isla, un pequeño reducto de habitantes de apenas unos 60.000 escoceses, lo que supone un 1% de la población, trata de evitar la desaparición de la antigua lengua. Según los expertos, la histórica lucha en contra de la monarquía, la transformación económica y las migraciones forzadas acortaron la vida de este idioma celta. There's a famous enactment from the Scottish government or the Scottish Parliament in 1616 that said that it needed to be abolished and removed. Ahora se trabaja por evitar la completa extinción de la lengua. En algunos colegios, como en este, se dan clases a padres y pequeños para que puedan hablarlo en casa. Grandparents were speaking Gaelic but were punished at school for speaking the language, and they decided, well, if I was punished speaking the language at school, I'm not going to teach my child to speak Gaelic. Dentro de esta iniciativa, pretende reanimar el aprendizaje del gaélico, atormentado por, según ella, la falta de oportunidades y las políticas históricas.
Nazioartetik kulturara egingo dugu salto, Gipuzkoak txanda pasatu eta Bizkaiak hartu. Bertsozale elkarteak jakinarazi duenez Gernikan egingo da 2024ko bertsoeguna negu betean, urtarrilaren 27an. Aurreratu dutenez, egun osorako egitaraua prestatu dute ordurako, jaigiroz betea eta askotariko bertsoz josia. Dena dela, elkarteak oraindik ez du iragarri zer bertsolarik hartuko duten parte. Abenduaren 19an emango dute informazio hori, hain zuzen ere, sarrerak salgai jarriko dituztenean. Hemen gabiltza hotza kanpua eta antzeko barrua, astebete. Gastronomian Ardo Arabaren 16. edizioa egingo da abenduaren 6tik 9 bitartean. Azken Arrok Festivalek 2024ko karteleko izen berriak iragarri ditu. Jane's Addiction kartelburu izango da Queens of the Stone Age eta Sheryl Crowdekin batera. Komunikabidei begira 35 urte bete ditu aurten Euskal Herria irratiak. Juan Cruz Lakasta emisio arduradunarekin elkartu gara. Entzun. Irrintzi dorre honetara iritsi nintzera 82an Euskaldunon egunkarira. 8 urte eman nituen proiektu zoragarri horretan lanean, gero etenaldi bat egin nuen, espetxean izan nintzen Itxumisoaren garaietan urte bete, eta itzuli nintzelarik, jada ordurako Euskal Herri irratian, baziarduen, bakizue, Euskaldunon egunkaria ere Irrintzi dorrean zegoen, alboko atean Euskal Herri irratia, alboko atean Euskal Herri irratian, jada lanean ari zen Peio Arginaren alankidea, amua bota zidan, eta nik irrati gintzarekin, nuen lehenagotik ere zaletasuna, 16 urterekin hasi ginen eguzki irrati librean, 10 urte eman genituen horrain bat gauza egiten, eta erakarri ninduen kontuak, eta gero harrapatuta geratu nintzen hemen. Gurea bezalako hirigune batean, Iruña herrian, Euskaldunok sakabanaturik bizi gara fisikoki, ezta? Zure atarian akaso Euskaldunen bat biziko da, baina ez da izu albokoan bizi den, ala ez, edo nola, eta orduan badago alako dispertsio bat ekar dezakeena ez sentitzea komunitate bateko kide, ezta?
Eta horrelako lekuetan oso garrantzitsuak dira Euskal Herria Irratia bezalako komunikabideak nolabaiteko topagune bezala, hainbat lagunentzat, gurekin kolaboratzen duten kolaboratzaileentzat, jendearentzat topagune fisikoa, baina oro har Iruña Herriko euskaldunontzat elkarren berri ukitzeko, ezta? Eta ikusteko azkenean komunitate handi, ahaltsu eta eskuzabal baten kide garela, eta esanen nuke ekarpen hori dela handiena. Azkenean molde horretan sortu dugu tokiko euskarazko hedabide eredu ez dait berria, baina berezia behintzat, bai. Orduan, garatu duguna izan da irrati profesional, independente, baina alaber komunitarioa, eta horrek zer esan nahi du. Bueno, gento zen irrati libretatik, Peio Paraiso irratian ibilitakoa da, neu Guzki irratian, eta orduan, jada martxan zeukaten irratiari, Mikel Ujandak ikedi Zultzurrun Reyesek martxan jarri zuten irrati horri, ekarri genion komunitatearen ideia hori nolait esateko da, gure programazioa egitea ez bakarrik komunitatearentzat, baizik eta komunitatearekin. Eta orduan garai haietan hasi ginen gure saioetara inkorporatzen kolaboratzaileak, jakintza alor eta joera ideologiko askotarikoak, eta haiekin batera egiten gure programazioa, eta gaur da eguna 200 kolaboratzaile dituguna, 200 lagunek hartzen dute parte gure programazioan, eta, bueno, ordainezina da, altxor ordainezina da, zentzu literal zein figuratuan. Horretan, bere garrantzia eduki du Nafarroako gobernuaren, edo UPN-eko Nafarroako gobernu euskarofoboaren jokaerak, badakizue, irratiago 35 urte bete dituela, 28 eman genituen lizentziari gabe, eta eraso horrek kalte handia egin zigun, azpiegituretan zama izan zen, lantaldearen lan baldintzetan muturrera eraman zituen, eta oso gogorra izan zen, baina zehar onurarik, zehar kalterik baizik eta zehar onurarik ekarri zigun, eta izan zen eredu komunitario hori lantzen sortzen hasteko tenorean, zuk edon hori deituta kolaboratzeko, baietz esaten zizun. Orainari eta etorkizunera begira, hainbat gauza esaten aldira. Lehendabizikoa izanen litzateke, zuei bezala harrapatu gaitula trantsizio digitalaren zurrunbiloan, eta hor saiatzen ari gara alik eta hobekien moldatzen, hain justu Iruña Herriko euskaldunon komunitateari alik eta zerbitzurik hoberena eskaintze aldera. Eta gero beste kontu bat ere badator, gure 35. urteurren honen barruan, urteurren denboraldia dituko dugu, hau da 2023ko azaroaren 7an egin genituen 35 urte, eta ekitaldiak eta eginen ditugu 2024ko azaroaren 7 arte, eta artean hitzaldiak eta saio bereziak hainbat udalerritan, eta gauz asko eginen ditu, baina horretaz gain iragarpen albiste on bat eginen dugu edo plazaratuko dugu gure komunitatearentzat. Hainbat urtez albiste txarretara ohitu ginen, eta honako honetan albiste honekin gatoz, arrazoi komunikatiboengatik eta beste eragileren bat ere badagoelako proiektuan ezin dugu oraindik zehaztu zer den, baina bai aurreratzen aldugu izanen dela 2016an lizentzia jaso genuenetik saltorik handiena, hobekuntzarik handiena Euskal Herria Irratiarentzat. Hobekuntza horrek eramanen gaituela beste toki batera, eta beste toki horretatik gertua honen garela Iruña Herrian azken aldian egoten ari den sormen loraldi horretako protagonisten gana, sortzaile gazte horien gana, haiekin elkarlanean aritzeko azpiegitura askoz hobea izanen dugu, eta finean askoz aukera hobea izanen dugu, Arestian nioen bezala, Iruña Herriko euskaldunon komunitateari zerbitzu hobea eskaintzeko. Oso pozik gaude festarekin. Egiaren aitortzeko, baikorrak ginen, badakigu komunitate sendo, eskuzabal bat daukagula gibelean, eta bagenekien etzegula utxik eginen alako festa batean, azkenean helburua baitzen denon artean, komunitate horren laguntzaz lorturikoa denon artean ospatzea, baina ezkinen horren baikorrak izan ere, azaroaren 7 batean, astearte buruzari batean, zentralaretoa betetzea, ez genuen espero, eta unkitu gintuen, eta gozatu genuen, ikustu bertaratu ginen guzio, atera ginela alako postasun berezi batekin, ez da, berriz dio, eta inbatetan erasoetara, eta albiste txarretara, eta ohitu izan gara, eta honako honetan izan zen gozamena. Oraingoan, jarraian, zozoak beleari ipurbeltz saioko zati batekin utziko zaituztegu, laster gara bueltan.
Kaixo, egunon ikusentzulego maitea, eskerrik asko etortzeagatik berriz ere zozoak beleari 5. kapitulora, hau da nire imitazioa de lokutora, zen modu zeiten. Kaixo, nik ezakat imitaziorik, Nikola hitz egiten dut altuan eta gaur agian lasaiago ez dut uste. Danelizius eta Laura Arre gara, eta kapitulo honetan sartu baino lehenago kontatu nahi dizut intimitatean izugarraizko beldurra ematen didan gauza bat, nahi dezu jakin? Bai, esan. Kristoneko beldurra ematen didan gauza bat, eta gauza bat ditzen da inflazioa. Ez nire sabelaren inflazioa, ardau frisantearen ondorioz, baizik eta presioena, gaur goizian egonaz Donostian Tabakaldea tabernan, ze goxua, ze politxa, ze txukuna, ze inguru polita ere bai. Ze hostia emondoztieten ordaintzerakoan, zuak, itzu zenbat kobra hostia, kafetxo bat, eta brauni bat. Nik uste Donosti izan da 10 euro. A ber, hori normala bada, ez nau hain triste. 6 euro kobra ustea? 6 euro. Hori bai dela beldurra. Bai, kapitalismoa bere baita. Kapitalismoari beldurra ingeike denboraldi oso bat, baina gaur ez da momentu hori. Eta ekarri dugu Kristoneko gonbidatu bat. Nahi dezu bota pistaren bat igual entzuliek adibinatzeko, edo nahi dezu sartzia. Sexualitate ez normatiboa. Ai, ama! Ba, izango gari irurak, ja. Las tres mellizas. Sara da dia, Platora! Olat Salvador, txalobero bat! Albistegia amaitu aurretik ikus ditzagun udazkenak utzi dizkigun kolore eta paisaiak. Udazkena Nafarroan dizdira handiko garaia da. Izadiak, tonu urreztatu eta okreak, gorriak eta laranjak hartzen ditu. Gainera, azaroan oraindik batzuetan, klima epela eta atsegina izaten da. Hostoak kolorez aldatzen dira, eta gero, lurrera erortzean, hosto alfombra liluragarria sortzen dute. Alfombraren gainean, gaztainak, eta pean perretxiko eta onjoak izkutatzen dira. Udazken paisaia profitatzeko tokirik onenak, orain, Kintoa, Urbasako mendizerra, Orgiko basoa eta Beteluko hartadiak dira bertzeak bertze. Baina denetan izarra, Iratiko oiana da. Gurean Zaraitzuko baiara eta Pirineoan, batez ere Zaraitzu eta Ezkoan, denboraldi garrantzitsuenak izaten dira normalean uda, eta gero baita ere udazkena. Udazkena batez ere, porque gure inguru guztia kolorez aldatzen du, bago asko ditugu, aritza asko, kastigarrak, lizarrak baita ere, eta horiek udazkenean nahi agatzerakoan, kolorez aldatzen dute, orduan jendea badator kolore aldaketa hori ikustera. Aurten, gutxi gora bera, 6.000 bisitari inguru pasaira Otxagoiko turismo bulegotik, urria eta azaroa gaur arte kontatuta. 17.000 hektarea baso, pago eta izeiak nagusi ditu. Eta parajean bertan, mendilatz, turistabartea eta lizardoia bezalako erreserba naturalez gozatzeko parada eskaintzen du. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, eta nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Ni ez dut inoiz izango boskeko mugikor bat. Inoiz ez dut estreinatuko mugikor bat euro baten. Black Fridayn eskuratu honor bosge bat hilean euro baten truke zuntzarekin eta mugikorrarekin Euskaltelera etortzeagatik. Eta bezero bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Mimoz prestatutako plazerrak gozaitzazu etxekoekin. Oskara.